Auskalo non nintzen ni. Beno, hogeita, Junko non zegoen. Ai, display manager, zer da ikusten dena? Kaixo. Joko ikusten alda. Hau pestainu zuri ere bai. Joko ikusten alda. Display manager. Vale. Junko. Ze ostrasen hau. Enaiz ez zertaz ere oroitzen tijera ze moduzate. Bale, bai, sartu nintzen gaztelu mierda hartara. Salbatu nun jendea ez naiz oroitzen. Gaixorik egon naiz aste oso bat. Eta orain ondo nago. Eskerrik asko. Igual ahotsan sumatuko zait oraindik. Baina, ez neukan gogorik jolasteko eta hola. Bueno, ez neukan gogorik esan beharra daukat. Ez neukala gogorik zuzenekoak egiteko. Jolasteko pixkat bai, momentu batzutan, ez sukarra neukanean ez noski. Eta Guild Warsen aritu naiz. Terranioa bukatu eta Zelda, ez, Zelda oraindik Demon Souls da herriak eskatzen duena. Terranigma amaitu nahi dut, zeren azkeneko zatitxo hau gida gabe, gida esan nahi dut, ez diatela esaten nora jun behar dudan, zer egin behar dudan, da mundutik ibili eta ber zerbait aurkitzen dudan. Pixat tedioso. Orduan ez, Zelda oraindik ez dugu hasiko, ze Demon Souls zor dizuet. New shows are needed, baina ja baditut. Izan daiteke saiatu nintzela zerbait pasatzen eta ez nuen lortu. Shopping. Mierda, hauek ez zertako neto Kunfuji. Aupa tefe, zelan... Ba hori, printzipioz ez dakat. Hori zen korrika egiteko. Ez daukat intentziorik orain Zeldarekin hasteko, nahi etena Terranigma amaitu. Eta Demon Souls egin hasi. Vale. Hauen bila jun barko nuke, emakume honen bila, uste dut dela dagoela hijitoen zera horietako bat. Zer?
Silent Hill biaren DLC daukat belarritako pendiente. Betiko jendea ona. I continue, I think my brother is at the Dragon Castle. Borroka latza superatu du gaur goizean teferekin, moralki. Ostra, badakin don nengoen. Ez dut hemengo azkeneko misioa amaitu, orain oroitu naiz. Falta zait. Badakitza baden. Number 1. Vale. Emani lortu genuen botika eta gero beste maisuak botikaren beste zatia eman zigun eta orain hemendik atera behar dut eta jun berriro gaztelu ontara ez nuela pasa, gaztelu hau esango nuke. Eta gaztelu hontan falta zaidana da ezkerreko aldea. Ahoko ahoba nola zen Mallorcara ez da saldu Mallorcarra, ez da saldu azken aldian. Gaitu maiteia da. Zetaken inguruko borroka bizian aritu zarete. Hemen ez egon ezerrez. Nastu naiz. Erdian zen. Hemen erdian zen. Txo. Ze momentutan harrapatu nago horrek. Ai, gogaikarritasun hau. Ze garaipen zertaz ari zarete. Ene bada, ze izango da hau. Ostra, tu, Solid Snakeek ere ez luke pasako, hemendik. Ez litzateke pasako. Tu. Bueno. Serio. Ocho. Sin una tera. Vaya. Desinstalatuko du jokua.
Baiztera. Ez que batzutan egoten da denbora gehiago bestetan baino. Batzutan egiten du 1, 2, 3. Batzutan mugitzen dire, bestetan ez dire mugitzen. Joder. Ez dut inoiz tardatu inbeste pasatzen, Me la juego. Venga ya. Horrezin nuen zer egin. Mesedez, deitu Sam Fisher. Inbarduana da riskatu eta jun... Zeta jola. Oh, come on. Bueno, baziletan o zer? Inoiz ez dut tardatu inbeste eta igual hemendik ere ez da, sikiera. Mesedez, mesedez... Eta hor, ikusi nau. Benetan puta seme honek... Nazkatu naiz, Nazkatu naiz benetan. Uste dut inoiz ez duela esan horrelako bira horik. Nazkatu naiz benetan. Hostia. Eta gainera gero ez da hemendik izango. Bai zera. Ia, itzaltzekotan egon du naiz. Ez da hemendik. Hemen boss bat zegon eta hemen boss sakatu nun. Hemendik. Nik uste nun ezkerretik zela. Ezke orain segurazki nire memoria faiatu ingo du. Hemen beste ate bat zegon. Baina honek noran arama. Inora, hemendik igon induten. No está hemendik siquiera. Non de Montre daba. Ni pentsatzen nuen hemendik zela. Hemen non bait.
Hemen albotan ez zegoen inora joaterik, ez? Non demonillo da hau? Eta hori ez da ate bat, ez? Hor ez dago aterik. Orientazio arazoak, bai? Naizela oroitzen, non den? Bai, zera. Nahiko baldiño daude denak. Baldarriño. Osos. Beri balde. Nik uste dut bat, zegoela gela bat. Ez nula bisitatu nula eta ez nekila nola ireki. Mendik izango altzen. Liburutegia, hemen trampat, ez dakiz zer, hemendik atera nintzen. Buah, hemen naiz oroitzen egia esan. Hemen naiz oroitzen. Zentzen hemengo bosa. Oetzegon bosik. A ver, nik esan nuke. Hau, begiratu behar izan dut. Begiratu behar izan dut. Hau. Esango didazue, nork asmatuko lukeen hau posiblea dela. Nork deduzituko zukeen. Ez dago testurik
testu guztiak irakurri ditut. Guztiak irakurri ditut. Esango didazu. Nola deduzitu zitekeen? Ikusi duzuen zerrikeria galanta hori. Estás untxisten ari ez da. Ez dakit zerri jo edo ez jo. Ez dago mekanika hori erabiltzen duen beste ezer, ez dago beste inon ez da ezer agertzen horren inguruan. Aha. Eta orain? Berriro irakurriko dut, ez daukat ideiarik ere. Eta orain zer? Interneten behiratu behar dut berriz? Behiratu beharko dut, zeren ez du zentzurik honek. Non eta nola deduzitu dezaket ze demontre egin daiteken edo egin behar dudan hemen. Ja, iskin guztiak begiratzen ari naiz. Irakurriko dut. A ber, ze demontre. Check the wall opposite to the statue you see once you get in. Osea, hemen honen opposite suposatzen da what's this? Looks like a switch. Esango didazute, kaixo norbait. Esango didazute nola deduzitu daiteken hor ez dago ezer, ez da ageri ezer, ez dago pixel ziztrin bat ere ez duena esaten hemendik kanpo dagoen zerbait honen atzean dagoela. Begiratu behar izan dut. Nere barrabilak 33 norbait. Ez duzu deduzitu zakurraren putza ere. Hemen. Buah, kenduko dut goiko zatia.
Buah. Un paire de statue Mei-Ling was talking about. What? Benetan hitz egiten zuela hortaz? Benetan hitz egiten zuela Mei-Linek hortaz? Ze momentutan? Oh. Bi aste jolastu gabe. Benetakoa da? Zindu sinetxi. Imaginatu olako toki batean aurkitzea. Leku guztietan une oro ez mesedez. Ez duen uste ikusiko zintudanik berriro. Baina beti ikusi nahi izan zaitut berriro. Ametsa da hau. Amets gaiztoa niretzako, printzesa. Hey, listen! Oh. Urdintxo. Barkatu mutxiko. Ez dut intentzio txarri, baina hau nire gauza nire negozio da. Beti jakin izan nahi dut zeinen hona zaren, eta hau da aukera. Ez da beharrezkoa, ni izango nahi zure aurkaria. Printzesa atera hemendik. Zer ari zera, azkar! Mei-Ling. Egia den. Ezkerretik jungo naiz, porque kutsara. Banekien. Mr. Won dio, kanpora dijo ala. Eta orain musikatuko dira. Aurkitu zaitut leno, Loireren gazteluan, ez? Hori baino lehenago nun baiten. Orea da zu baina ederra den norbaiten ni oroitzea. Baina, matxismoa ez dijoa ondo edertasunarekin. Zure sastakaria. Neko txorakeria esan ditugu joko honek bezala. Atera zure desenbaina. Lekak kendu. Printzesa zauritu nahi duen orok, edo nire aurrean behar du. Ez lehenengo nerekin hitz egin beharko du. Galdete du izazuket zerbait. Zerk borrokatu arazten zaitu hainbeste, asmatzen ari naiz, emakume hori ez da printzesa. Juntzintezke. Zu bezalako batek inoiz ez du ulertuko. Kontuz hemen. Babesa behar duen norbait existitzen da beti. Ez zaitut. Bueno, aldatu da. Babestu zure printzesa, eta ez dute borrokatuko, ez dugu ikusiko zein den hobea eta zein okerrakoa. Desenbaina! Fida itxengo dugu, ezin dugu hemen utzi. Beretaz, fido zara. Fida ekarriko dugu. Estaino hemen zebilen lehendikan, uste dut. Kaixo dena den. Bea, Fida. Vale, ez diate duzten.
Orduan ze utziko dut printzesa hor. Lasai, agurtu ditzazkezu, berandu bada ere. Sentitzen dut ark. Ezin dut karga bat izan zuretzat, eta egin beharreko asko dauzkat. Wong! Doktor Beruga asko minduko da. Joan nahien atzetik eta katu oraintxe bertan. Beraz, Beruga da maisua benetakoa. Badugu izena. Zer diozu? Ez bazoaz, you fire. Zu sua. Ez, kanporatuko zaitu. Ezin zenunez jakin. Preparation hortan jende asko hilda. Guztien artean nire lagun honena. Zertaz ari zera, ez daki zertaz ari zeran. King Henry hilda dago. Zu eta Beruga daude, ez? Iritsi konklusiotara. Bueno, izontxo igual ez da ingaiztoa. Eta ni ezin naiz atzera jun, ez da? Mailinek ez ditutziko. Plot failed. Plot, nola izena du? Ui, ez da erori hor. Ez dakit zergatik. Ark. Non dago printzesa? Zer egin duzu? Ez duzu ikusi? Hemen nengoen baitzutzeko joku bat du buruan, baina lehen da bizi joko amaitu behar dut. Beraz, oraintxe multitasking nabil. Ondo, zain egongo bera orduan. What is happening? Txunda. Ez dakit nondik erori garen. Eta hil. Ark ez da hilko hain errex, baina zergatik gaude hemen ez dut ulertzen. Gaztelua suntxitu delako, igual. Erori da. Eta denak erori gana, bale. Ondo zaude. Bueno, eskerrik asko Will Smith. The Prince of Metal is coming back down. The Price of Metal. Ostra, The Prince of Metal. Nik pentsatzen mos izango da. Blind Guardianeko abeslariren bat edo. Will Smith lagundu behar dut. Lan asko gongo da eta honek egingo du Ozzy Osbourne. Osbourne? Ozzy Osbourne. Zerbait txarra egin dut, bai, bueno, lasai. Salbatu zaitut, ez nazazu gorroto, lasai. Lasara jungo era, lasa bizi, bai, lasai. Pokemon itzuli da. We should go to Near Lake. Vale, ez dinetigo. Segiro, bueno, pasadut zonalde urtzil hori. Jokua gordeko dut. Bai, interneten begiratu dut eta flipatuko zenuke zeinen ezkutatuta zegoen, zeinen kriptikoa zen dena. Kandela batzuk, kandela batzuk itzali barri izan ditut, poto batzuk beraiei botata, inon entzun jartzen, eta gero, iskina batean, nun etzen ikusten ezer,
akzio botoia sakatu behar izan dut, agertarazteko irekitzeko ate bat. Bueno, osea, sekulako txorakeria. Bertin Osborne, The Big Zerrikeri. Boe. Vale, ba, gorde egingo dut. Vale, ba, hemendik aterako naiz. Hemendik ez. Hemendik. Eta hau Txina da, ez? Ba, orain imagino hartu dezak hau zertzen. Hau Japonia da. Bai. Orduan, imagino hemen botekin hartu dezakedala behingoz, hemen nonbait zegon Magirroka. Uf, ya estamos. Gauza arraroekin. Hau ez da izango. Nik uste dut etxe txikiago batzela, baina albontan zegoela. Pues igual ez zegoen albontan. Hau izango da. Ez hau da sortzaien etxea edo lako zerbait. Nik esango nuke lehenengo edifizioa zela, Eskubirago beste dago. Zegon toki batean nun ezin naizen iritsi, baina imaginatzen dut J paretaren aurka eroriko dela. Ba, ez? Igual etzen hemen. Behatuko dut momentu batean. Igual etzen hor. Osa, zegoen toki bat, nun zegoen Magirrok bat, tipo... igual etzen hemen. Txinako tokian zen. Arrazismoa, Txina eta Japonia alderantzizkatu ditut. Arrazismoaren poderioz. Igual hemen zen. Bera ezin dugun, ez? Baina hemen etxe guztietan sartu naiz. Zen tipo, zagit, balda batzuk bezala, pues, hemen goian egongo balitz bezala, eta horren nire ideia zen, bum, jotzea. Eta, bueno. Eroriko zela, edo... Speed shoes, bai. Ba... Zakurrean, puta berriro ere. Los yuncos. Medicine. Gente de cine.
Probatuko dut txontan eta hau ez balima da. Ezpa. Ba, utziko du, total. Magia. Ez dut gehiagi erabiltzen, beraz. Jarraituko dut. Gotxi. Mendik ezin ez hartu ez. Ez dago ezer. Ez dara. Alaska! Hau sartzen. Hau honek eramaten egin duen. Hemen ere sartu nintzen, ez? Hemen diba zegoen hostiaren bat. Eta hemen egon du nintzen. Hain naiz begira munduan dauden gauzak. Ze ostrazen hau. Hemen goa lortuta dago, ja. Eta goian etxetxoa. El txetxu. Tipo hau. Honek esaten nondik nora dijoazten migratzaileak. Jesus esango dut. Egazti migratzaileak edo egazti migralariak. Egazti migranteak. Egazti migranteak. Egazti migranteak. El txetxu. El txetxu. A ver. Zari naiz, pixat Magallanes alderantziz, A ver, hau. Astarik... Ez dago ezer. In the goblet. Astarika. Aztekak. Aztekargo. Migratzaile. Migratzaile. Eskerrik asko. Ezagutzen dudan txetxu ez mesedez. Txetxu paldedo. Bueno, reverse Magallanes. Hau zertzen. Lioto. Amazon. Hau ez du nahi. Hemen ja egon du naiz. Txoina, begiratzen ari naiz. Ze gauza egin ditudan, eta ze gauza ez. A ver. Kuban ezin gara sartu, Zen Freedom.
Fridon dago. El pub. Hiru neskak. Bueno, dena berdina esaten badute. Atzean zer dio honek. Hello! Ojo, Men are expected to do chores today. Ojo. Ojo. Machismotik ez machismora segundo batean. Ez dut feminismo esango, porque no cuadra. Egonatzaia da Gipuzkoan, Baietzorra joan behar duzula, seguro. Orain jungo naiz. Egon gera in Spain. Badaukat food. Kakara, bai, kakaran egon gara. Gipuzkoa Nafarra da, bata edo beste ziur, ez Spain, ba, Spain jartzen zuen. A ver... Kidsgard. Izango dela kindergarten, holako zerbait. Edi. Baina, noski, zer nahi duzu egitea? Press the switch at the left of the machine. Ready? 1, 2, and 3. Zer lortu du? Elektrizitatea asmatu dugu. Oso ondo, elektrizitatea asmatu dugu. Etxeak handiagoa dira, oze demonillo. Graham Bell. Finished. Nere izena da Bell. Entzun nazakezu, bai, entzun zaitzake. Ai, berriro eman diot nahi gabe. Ulertu dute referentzia. Eta non zegoen hori?
Zergatik egin dut hori. A ver. Bueno, ya hemen nagola. Economist. Mira, pandero jolea tezu bezala. Mentza dezu. Pistatxoa. Hemen ez errez. Bera, gorde. Pixa da aspergarria egiten ari da, orain badakit. Baina, klaro. Lo egin behar dudalaz dut. Nola lo egin behar dut hemen pandero jole hauekin. Eta non lo egin behar dut ba. Hemen. Zan dizuen bezala begiratzen ari naiz. Eta jartzen dit enter the black market. Where the hell is the black market? Hau ez da the black market. Eta hau izango da armak erosteko. Horratzean igual, black market. Weapons. Armor. Menatzean. Black market. Mendik atera daitezke igel hauek, Eskatu du, bai. Bos mila kendu dizkit eta. Pues hori egin berten. Check the item store. Ez dago zer interesgarririk. Eta... Afrikara joan... Berez... Hemen historioak jarraitzen dut, se supone. Afrikara joan gabe ona etorri behar dut. Eta se supone honekin hitz egin behar dudala. Eta honek emango dit egan egiteko makina, espero. Amaitu dut hegazkina. L jeizteko, R igotzeko, I azeleratzeko. Vale, eta... Zutago baten batek gainitu azonoka, ez da minolako gidarik begiratu gabe. Inolako gidarik begiratu gabe. Pentsatzen ari naiz ez dakit esaten. Ze...
Ni Ocarina of Time jokatu nuenerako igual 2 urte edo urte gehiago pasa ziren eta claro, gida batzuk irakurrian nituen. Ez dut Ocarina of Time bai pasadu dala momentuan unean gidarik ikusi gabe, hori bai, baina igual bere garaian Nintendo Akzioneko gida irakurri nuen. Irakurri nuen Nintendo Akzion erosten nuelako eta gidaren zatia ez etozelako eta nik dena irakurtzen nuelako. Baina egia da Nintendo Akzioneko gidak esaten izula nola pasa jokoa, bino ez eguneko eguna nola egin. Ez dizu esaten sikiera bigarren magia barra nola lortu, edo magia barra bikoitza nola lortu ez dizu esaten. Orduan ez dakit teknikoki esan dezakedan pasadudan gidarik ikusi gabe. Zen bai irakurri nun, bino jokua pasatzeko zenik ez nun jokua eduki. Eta jokua pasa nuenean ez nuen ezer begiratu, baina pasa nuen pues igual 2000 eta me invento, 2000 eta 8an edo lako zerbait. Nik uste dut pasa nuen Ocarina of Time izan zela Wind Walkerren edizion limitadan datorren GameCube-erako bertsioa. Uste dut pasa nuela. Egon naiz tipua lehenengo aldiz jolasten eta iruditu jakintzat eman dituan gauza batzuk logikan salto esentak izan daitezkela. Jolasten ikusten, ulertu dut, logikan salto esentak izan daitezkela. Adibidez, lehenengo mazmorran edo, Gonmaren mazmorran edo, adibidez, o non. A ver, esan dit hegazkina daukadala, pero... Non, hostia dago, hegazkina. On the runway, press A button. On the runway, what runway? Kalean? Kalean sakatu behar dut A. Honain zai buruatzen ezer zehatza. Oroitzen duzu zikera ze mazmorratan edo? Ostra, tu, runway. Ostra, ze gaizkiola, ez? Vale. Mazmorretatik kanpo gehien bat. Ba, ez dakit. Taklahama Desert. Non ostras egon hori. Sabana. Sahara. Arabia. Daruniarentzako sariaren abestia jo behar izatea.
Ja. Tu eta nola geizten naiz? Igo, jaitsi. Ezin naiz gehiago jaitsi. En serio? Sopolita. Ja. Ez naiz oroitzen. Osa, oroitzen naiz momentu hortaz, baina nik imaginatzen dut bere garaian jolastu nuenean oroitzen nintzela hori egin behar nuela. Ez dakit. Momentu hortan ere ez daukazu beste abestirik, Daukazu Zeldas Lullaby eta zer daukazu gehiago. Moske. Osa, hemen dago payaso hau. Ez dauka dirurik. Bueno. Bai, ez dakit zer esan. Hau da. Beruga. Osa, beruga da sektario bat. Esan bezala ez naiz oroitzen hortan Nintendo porra aldizkaria erabili nuen. Baizera. Inglesezkoa. Ez? Hori ez egon gaztelera, hemen ez egon, ez? Estatu bat barra dago, ze. Gaztelera, no? Honekin. Ez zer dioten, Gezurrak besterik ez dituzte esaten. Immortality... Ba, ez dakit, ez naiz oroitzen. Uste dut, Daruniak eskatzen duela igual Goronek esaten dizute Darunia triste dagoela edo horrelako zerbait, edo lo dagoela edo zerbait. Edo ez, musika atsegin duela, ez? Daruniak musika atsegin duela esaten dizute. Ez? Ematen badiezu bomba batekin, bueltaka dabiltzan Goronei edo, ez dizute esaten musika atsegin duela. Sekulako gezurrak esan dizkigute, honen tipo honen inguruan. Eta nik uste hori dela pista, ez? Kantatzen diozu eta jazta. Osa, probatze dituzu abesti guztiak eta nik uste dut bi bakarri dituzula momentu hortan. Ez nahi zoroitzen, ja. Ba, igual niri gertatu zen bezala baita ere. Esan du, Meilinek esan didan bezala kontrako aldean zegoen
Switch hori. Bueno, pues, si tú lo dices. Osa, berugak gaztelua egin du. Baina gaztelu hori non de Montre dago. Dago hemen. Ba, ez dirudi. Dirudi hemendik alde egin beharko dut. Ba hori, esan bezala nik, claro, pues bere garaian plazerragatik bakarrik jokua ez neukan, baina plazerragatik bakarrik irakurri nuen gida, edo Nintendo Actione jartzen zuen gida, naiz eta ez zegoen osorik. Baina gero nik jolastu nuenean, bai hori ditzen dudala, ez nuela gidarik erabili. Gauza, pues claro, pues gauza asko igual banek izkien. Tipoa geratzen zen ataskatu askotan susmatuko ez nituzken tokietan. Ja. Dakit, nik alde batetik esan behar dut adibidez joko honekin, ez? Ni oraintxe bertan ez daukat pazientzia askorik jokuak gehiegi esploratzeko, eta joko honek uste dut dauzkala gauza batzuk, osea, kenduta mailinek igual esan didala hor zegoela interruptorea, ez eta jola. Emakume hori aurkitu bartzela ez dakit zer baten atzean ikusten zirela bere mototxaren 3 pixel eta hori ezin da deduzitu, hori da ikusten duzu edo ez duzu ikusten, ez dakit. Ez nago egia esan gaur egun olakotan denbora galtzeko. Ez nahi sentitzen gogotsu olakotan bueltaka aritzeko, eta nahiago dut... Hemen di jaitsi naiz, ba. Baina hortik ezin dut jaitsi, ez? Orduan... Ez eta jola gida bilatzea, baina, karo, joku hauek garai ontakoak dira, nun ez zitzen jola noizean behin zerbaitola kriptikoa egitea eta behartzera jendea esploratzera naiz eta zentzu gabekeria izan batzuetan, ez? Interesgarria bai. Tipoa geratzen zen askartu askotan susmatu hilarria mugitu daitezkela eta ostra. Ja. Bai, ez dakit hori kontatzen duten inon. A ber, zer da, bi aeroportu ziztrin? Bira, Hondarribin aeroportu bat egon beharko luke, eta ez dago. Azkinak ez du zertago, ale. Common sos, el avión de mierda. Eta hau handitu da, horren diga jo. Tu. Hotela eta dena. Sekulako herrixka bihurtu da. Herritzarra. Zertarako balio azkin horrek. Total, eskatzen ziante tokira jo naizela. Pa qué?
Hau zertzen. Hau zen mierda bat, jun behar zela, lehenengo ezkerrera, eta gero eskubira, eta gero bere ama. Bardeetan zaude. Te aclama. El pueblo te aclama. Hemen izango ziren nomadas pena. Meihu. Hemen ez zegoen neska hau. Nomadak. Desierto del Gobi. Hau zertzen zombiak zeuden tokia, ez? Bai. Hona ez dugula torre nahi. Bueno, ez dago zombirik, ez dago ez errez ja. Egia esan ez daukat ideiarik nora joan behar dudan. Begiratut gida, eta esaten dit itzultzeko moske jartzen zuen tokira. Gaztelua ez zegoen tokira, bai. Enke moske dau. Bai, moskeo da dramat, bai. Liburute guztien atzen behiratu eta beste eskatu bat aurkitzen duzun, eske jo, Terranigma! Hori izango da, el enigma. Enigma dena da enigma. Txikito, iritsiko algera.
Oso terrorifikoa. Terrornigma. Ose, atzera, gongo naiz. A ber, zen, head south. South eta aurkitu behar ditut 3 arroka. Bueno. Mira. Zurrupatzera. Non gorde dut, lagunok? Fantastic Teleport. Memoria zer den, Mira, ontzegoen. Gaztelua. Lab, 1 floor. First floor. Bre. Ni beste zeo zer. Bazegoela jartzen zuen. Koba zuloren bat. Zuloko baren bat. Zu esnatan hilo. Ojo. Vamos. Ez dago ezer. Dirudi. Block Rod. Ze ostra da hori. Ai, amatxo maitia. Gehi bat. Change strength into defense. Eta zer daukat gehiago? No. Zer daukat gehiago? Strength edo defense? Strength mirror. Ba, strength daukat gehiago, bai? Luzea dirudi, gainera. Ai. Saltatzea batik. Txoralda baten moduan. Bauzen, jartzen zunko ba. Eta laborate gira, no? Igual gorde. Bazpa. Susmatzen dut horrek ez duela minik egingo. Zuk uste? Berrogeita hamar. Nik ez nuke oso... Ya estábamos, vale. Bai, ez, defentsa igo badit. Osa, defentsa erasoa bada, baina erasoa...
Erasoa izaten jarraituko du, espero. Auskalo, begira joko honekin ez dakit. First Floor. Musikota. Bazosten, bera juteko tokiak, baina ez niz joan. Banoa, hobeto esploratzera, akaso. Elevator. Nothing happening. Maybe the power turn off. Dugu elektrizitaterik. Gure lagun Nikola Tesla ditu beharko genuke. Akira Lift. Referentzia hori. Ez dut... errex. Akiran... serian, pelikulan... Osa, Akiran pelikulan agertzen da. Robotak. Albo zigotzen diren horiek dira. Ez da nahikoa. Bai. Berrizkan du, ez ezer, eskerrak. Eta hortik ere ezin da, igo ikusitutola, esan du. Asko agertzen dira bideojokoetan. Zenbat aldiz, hil naizen ni Half-Lifekoan. Half-Lifeen badago batola, erortzen direla mustroa goitik, eta batzutan fizikengatik zentzugabekeria. Josuz. Hausaz eman diot, Fizikengatik zentzugabekeria geizten zera eta hiltzen zera. Eta jazta. Bueno, ez dut bat bera ere akatu. Bueno, ez dugu bat bera ere akatuko. Hau nahiko izango altzen. Hori da dena. Ba, sentitzen dut, bino, hainbeste jo behar bat zaituztet, zuetaz paso egingo dut. Hau ere, hausaz eman diot, Nahi gabe eman diot guztiz honi. Soul Armor. Total. Deflects Death Curses.
Eta orain ze, daukat defentsa gehiago, eraso baino. ¿Ves? Bai, astu naiz berriro ere. Defentsa gehiago daukat eraso baino, orain. ¿Qué hacemos? Hau zen neukan aleno. Eta gainera horrek defentsare igotzen du. Norbaitek ikusi bezala, gehiegirik ez digu iraun. Hau? Bueno. Qué despropósito, Amaiera, joko honen amaiera, ¿qué pasa? Dena gaizki. Dira, robotak martxan berriz. Orain bai. Osuz, animazio guztia bereina. Hemendik jun naiteke? Ez. Hemendik bai, ez. Eta buelta hau, pase misi. Honen azpitik izango da eskerrak orain diferentziatu ditu da mino. Zortez, Beno ba, basoaz. Zer dira txerriak. Mira, es que askoz. Como ez dakit askoz. Igual defentsa gutxiago daukate beste baino. Baina, kentzen dira denak, ez dauka. Vale. Bai, bueno, sin más. Baina, edo zer gauzagatik kejaka. Pazientzia galdu dut eta... Ezin da suntxitu, edo ez dirudi. Teleporta edo... Bai. Tijera... Txerri galariak. Zein izango da bila ari garena.
De bullet hell. Norbait lagundu estrategiarekin. Amak esan zian PS2 erosiko zidala txerriek egan egiten dutenean. Unea iritsi da, bai. Guztiz. Vale? Hila nago, Aha. Guztiz bidezkoa, ideritzot. Egia esan. Niretzat. Niretzat bino 100%. Bidezkoa. Zalantza izpirik gabe. Guztiz. Guztiz. Altxa gabe. Nik uste dut Ani leyendetako, kondarietako jokalaria zela. Ani, are you okay? Baina, bai. Lurrean zuntxitu nahu. Guztiz. Gora joan naiteke. Bera bakarrik. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika segundazo. Faltan igo gaiu musika. Eta gauza hau esuntxitu daitezke. Iritsiko gera. Me estás vacilando. Bultzatu daitezkela. Bultzatu zitezkela, Eraso hau ez da hain boteretsua. Me da lehengo tokia, vale. Hor, ezin du salto egin. Bultzatu zitezkela hainbat enigma erantzun izan da joko honetan, bai, hori egia. Hor, arrazoia emango dizut. Ez naiz kexatu, Ez. Okimandiaz. Bota itzazke eta ez egalatzen den. Hau piztu dut, ezta? Bultzatzaile of gauzak. Hogeita bostean
Hemendik edo hemendik. Itzuli naiz lehengo tokira. Lehengo tokira itzuli naiz eta. Askoz gehiago kentzen dut, 128 kentzen nuen eta orain 150 piko. Baina jarraitzen dugu... Zagit? Hau ez da mugitzen. Ikusi alduzu ez zerbait nik ikusi ez dudana. Ze hau aktibatu dut, insisto. Insisto... Hemen betik etorri naiz, kandela daude, kandela. Yo soy candela, soy una llamara. Hemendik ez ikusten duen ezin dut ezer egin. Ez dut jaitsi. Ez du ezer berezirik egin. Aktibatu dudan hau. Honek ez du animaziorik egin. Igogailoa berri, ze berago joateko esan nahi duzu? Animazioa ikusi nahi dut berri. Txe. Bazpa. Edo hemen... azpitiko. Bera? Bera altzen, bera gojun. Ba, ez dakit. Ez dakit. Ni ere igual... Vísteme espacio que tengo prisa. Zer! Hau raperoa da, Ice Cube. Ni ere pozik. Ze? Judas. Zergatik ezin naiz pasa hemendik nun klaramentian pasatzeko tokia den. Bueno. Zerratu beharrela daukat. Berago ezin dut joan, dirudienez. Goxo ingo dut logo hau. Nik ez? Absorbed by Cube. Orain zer?
orain zer. En serio? Osea, aruntza ezin dut joan. Aruntza saiatu nahi saltatzen, baina onuntza alda. Benetan? Ja, ez dakit zertaz kexatu. Ez diote zer kentzen, ja. Hor, ez dion salto egin. Honek onan akar. Paris nakar. Bakarra da, ez? Log into database. Pasaitza ekarri duzue, 1-2-3. Enter the password. Password, zer da hori? Password to shield the data. Ezin dute zer egin. Ez badakit pasaitza. Bloody Mary. Root password accepted. Bueno, pixkat, deus es máquina, hau, Bloody Mary pasa genuen. It opened on the first shot. Zergatik daki jomik horrek. Historia. Dawn of Humankind. Berugak esaten du, denea extend life, promote artificial intelligence, bai. Cold sleep, artificial intelligence kakatuko gaitu. Supercold hibernation, oso ondo, Earth last day. Aireko virus batek, 180 pertsonena. Ez 180 mortalidadea dauka, oza, COVID-a esari da. Asmodeus izena. Virusa dena gagatu zituen, iaia. Batzuk Dr. Berrugaren gati zagatu ziren. Baina... Ba hori. Bioteknologia, no seke... Robota bakarrik erabiltzen dire. Asmodusen bazina sortu ziren hemen. 180 rekuperatzen ziren, baina nahiko gutxi, produkzio gutxi batzuk egin zitzaien. Bat F da Robot Assembly, B Biolab, B3F sortear. Vale, pues me he quedado igual. Hace polita jarri dazun. Vale, eta orain zer. Segon beste bat horrez. Hemen bat segon beste bat. Zortzireun kendu dizkiat. Cube.
Defentsa. Defentsa. Total, potatoes. Berdin gelditu gara. Igual aurreko zeran ireki zaigu zerbait. Aurreko gelan igual ireki da bilatzen nahi nintzela. Stormtroopers eta robotak direlako, bestela bai. Jodut, hau, nola bai? No. La madre que te pinto. Tori, Hugo Ayu gehiago. Tori. Oh. Pixa gehiago, venga. Mira, se taconeo. Bai, bikaina, egia esan, azken aldian, temperatura igo da, bastante. Bueno, guazen, ziztu bizian. Ezain askar jun, ea mareatuko geran, zora bioa. Ostra, oki zemelatza. Oh, maia zigo da, 26. Ba, igo gaiura berriz, Ostra, tu. Oinkizeme. Egiten du irudimentsiotako efekto bastante guapoa, Ematen du irudimentsiotan dagoela. Testura dela. Vale. Orain bai jetxi nitekeela, bera. Eske ez egon beste aukerarik.
da mugitzen, Vale. Intruder alert. Lageatzen zaita sako, Ezagit... Borsa eroski? Zergatik ez dira jotzen? Ah, vale. Geizten dit. Mierdarra geizten dit erasoa. Horren jaizten didera oso. Vale. Ya está. Dut ulertzen non jo behar dudan. Bat eta bi kentzen diot bere bueno, ezkerrean dagoen eskua, nik ikusita bere eskuriko eskua. Ezkerrean dagoen eskua jotzen badit, kentzen dit erasoa. Segundo batzu ez. Hau patazio. Ez dudan ulertzen da non jo behar dudan. Horrek. Orain jaitsi dit. Ikustu duzu level jartzen duen tokian jartzen du letra japones bat edo dago zerbait. Eta horrek esan nahi du ez dudala erasorik. Orain ez dut erasorik. Ba, bueno. Hola. Herrikeriatxo batzuk sofritu behar izan ditugu. Sofrito. Erasoa berriz, así que... Escapó.
Minuto y resultado. Ba... Ez dakit, jokoa ja etorkizunean dago edo lago zerbait. Etorkizuna agertzen dena hemen. Beste bi hankak, ez? Aritu zara Silksongen, koions. Gamera untxean esan du baiet. Eta bete denok Silkson gehatzen. Zombiak. Zombiak. Zombi gehiago. Eta, beluga iritsiko gara. Hori da, beluga. Nik ez nintzako Silksonen argitatzea eta Ibaiosek erabakitzen du, oso ondo. Genshinean gaur 7 ordu sartu dituzu, toma. Zagin hortzeran, baina eskerrik asko ni entretenitzeagatik. Beruga naiz, ikusi zara, zientziaren praktikatzailea. Mundua hil zenean, lokartu nintzen, gizakien resurrekzioa berpiztea arte. Zeo zer erakutsi nahi dizut, jarraitu iezadazu. Nik edaz mori nuen, baina eragin erdiban erosi dugu PlayStation kontu apartekatuz. Toma ez, horrela ez bizitzak entzen ari dit. Ba utzi, ez dakit zergatik jarraitu duzun gatxa hortan jolazten. Gatxa hortan, life goals. Zimaz, disfrutatzen baduzu ondo dago. Bizitza hau sortu dut, ez da polita, bueno, zombiak dira, ez da impolita. Sistema honekin jendea betirako bizi daiteke. Bihurtu zaitez olako batzu orduan. Bitzegin zombiarekin. Zombia esan niri begiratzen ari. Zombi hau oso triste dirudi. Zorion ez dakit. Alegriazkoa da, hau. Jendea ezingo balu hil mundua beteko litzateke segituan. Hori kontutan eduki dut, balio ez dutenak hil daitezke, eta balio dutenak bizi. Hori da dena. Barkatu. Ez gehi urbildu. Badakizu zeintzu diren erroboten bi arauak. 3 arauak. Errobotek ezin dute gizakia mindu. Robotek jendea babestu beharko lukete. Eta bi kondizioiek
Kumplitzen diren bitartean, robot batek bere burua babestu behar du. Baina robotek beste araua daukate hemen. Nire aurka egiten dutenak, suntsituak izan behar dira orain. Mailieke? Hori zer da, nire... Mi legado. Historia printzipio interesgarria delako jarraitzen dut, amaiera agertu dago. Principala. Bale. Orain mundu guztia zombi bilakatuko da. Edo hil egingo dira, Japoniakoak akatu ditu, zer da, ba? Bomba atomikoa. Japonia, Nagasaki, Hiroshima. Ara, gizon zarra. Ondo egin duzu. Mundua... Bueno... Beruga egingo du mundu hau. Polita, zure misioa amaitu da. Eta betirako deskantzatut dezakezu. Nik mona txinen ipurdia beratzeko jolastuko nuke jentxin. Ui, hemen... Baiten fanak. Orduan hemen hilko naiz. Zergatik borrokatu dut orain arte. Berugan nahi zuen munduari forma eman diot. Mesez norbaitek esan diezadala. Ezin dut hil jakin gabe. Hemen printzesak zeo zer egin beharra zeukan, orduan, bueno, agertuko da, imagino. Gatxarekin sufritza gustatzen zait. Hori da ark, ez duzu hil behar hemen. Existitzen da... bueno, looparen kanpo. Munduak zu hartzaitu. Zure... gorputzan ere gana teletransportatuko dut. Eta itez hil. Ez mugitu. Lord Kumari, ez nahi zoritzen. The Star of Darkness has re-emerged. Suntsitu du herri bat mundutik. Ez, bueno. If you leave the wheel, bueno. Kumari, no te dago Kumari jauna. Beruga ezautu duzu. Eta... bostakit. Itzalaren... Itzala. Darkness, itzala. Iluntasunaren... Izarra. Eta... disharmoni ez dakit zer den. Osa, badakit zer den, baina ez dakit nola esaten den. Euskaraz. Bizitzaren oreka suntsitu da. Eta jendeak ezin du hil. Baina lasan badugu hitz bat, esaldi bat zeitz, enaiz horitzen. Starstone laid at the grave at time end calls the golden child. Osea, ni naiz heroia, vale, básicamente hori esaten du. Beno, dirudienez, gizakien patua loop
bat da, ezakit nola esaten den loop euskaraz. Eta gure pertsonaia loop horren kanpora dago. Star Stone bilatu behar ditugu, Disharmony, bai. Eta jarri behar ditugu hilerrian ez. Leno norbaitek esan du izena, hilerria ez. Tumbatan. Buklean, bai, bukletik kanpo. Oso ondo, orain bilatu behar ditut Star Stones oiek. Baina berandu da, eta nik inbar dudana gorde partida. Hori da egingo detena bai, partida gorde. Animazio hau asko gustatzen zait. Txiki. Hilobia. Balio dit. Iaia bizitzari gabe. Ez dago hemen errekuperatzeko job, nahiaz. Bira mailin. Barbarik. Eluiarren loop. Lasa eta zabalak. Bira. Bihurgune edo begizta. Eskerrik asko. Ikusi ditzazke bere. Stars are in an easy village, a hot and arid land, a town that has died, an ancient temple, and a high rock tower. Vale. Oso ondo. Gorde eta zurrupatzera. Begizta lazoa edo korapiloa da. Bueno. Biribil. Erroton da. Biribilgune. Erroton da. Biribil. Uste dut aurrekoan hori esan zuela. Biribilgune. Moldatzen mazo edo molatzen mazo. Ba, bueno. Terranigma hementxe utziko dut. Ez dakit. Uste dut hau dela amaiera, imagino. Gauza hau bilatu beharko ditut, jun beharko dut aurrekotan jun nahi zentokitara, deduzko, eta final bossaren kontra jun edo auskalo. Ba, listo, gustatuko litzaake, asteburu honetan ezin dut jolastu,
Bihar akaso, bueno, ez dut plangintzarik egingo, ze gero ez dut ezer betetzen, eta okerrago sentitzen naiz. Orduan, begira, aldudanean, arituko naiz. Eta, punto. Mila esker, hemendik pasatzareten guztioi. Espero dut urrengo partidan biharrez baldin bada, etzi ez da izango, ez asteburuan ez da izango. Biharrez baldin bada datorren astean amaitzen duten Terranimarekin. A ber, jokoa ondo dago, baina, bueno, niri pixat pazientzia gutxikin harrapatu nau. Egia esan gogotxoa ditut baita ere Super Nintendoko jokoak amaitzeko. Eta bueno, Demon Soulsekin hasteko. Beldur pixka diot Demon Soulseri, ze bere garaian ez zitzaidan gustatu. Orduan, espero bola ez egitea. Abestitxorik ez da egongo gaurkoan, baina kaso etorkizunean. Bueno, agur Super Nintendo ikusiko da. Ea zerrenda amaitzen dutenean ez naizen itzultzen Kapitan Tsubasa 3 jolastera. Eta akaso Kirby Dream Land 3, baina zerrenda lehenengo dijoa. Eta bai, irudimentxotara juteko gogoak ditut. Ea Demon Soulsek laguntzen didan. Eta gainera gogorki epaituko zaitut. Horren esperoan nago. Zu joka dezu Demon Souls norbait? Norbaitek jokatu du Demon Souls behintzat 10 aldiz. Eta pasadu 10 aldiz behintzat. Ez badu egin no hit run, norbaiten erantzuna itxengo dut. Baina Demon Souls top 3 jokoetan. Oso toksikoa hori egiteko 10ez 30. Top 3 jokoetan. Bai, Vale, ikusiko dugu. Zen ni etorri nintzen, segurazki kontatuko dut berdina aurrekoan, baina kontatu dira da, etorri nintzen Bayonetta jolastetik, ez dakit izan zen justo Bayonetta, Demon Souls baino lehenago jolastu nuena, ez zen izango justo Bayonetta, baina Bayonetta nahiko reziente neukan, eta Demon Souls izintzaidan bola, hor armak aldatzerakoan, abiadura aldatzen dela, kolpe bakoitzean, eta netzako zen, imposible. Pasa naiz edukitzetik sekulako pertsonai bat egiten duna edo zer gauza, edukitzera, bueno, pakete bat. Ni peloten zitzen, 3. aukera eman beharko diot. Bai, nahi pelota bino lehenengo bosean, Lehenengo bosa pasa nun, gero ez dakit agertu zitzen dragoi bat agertu zen, eta akatu nindun, eta esan no, pikutara jokua. Baina hori, eskatu didazuenez, 2. aukera emango diot, eta ea zelan. Mi esker berriro ere, eta hurrengora arte. Eskerrik asko, Gabu.